Egingo dugu orain B bat ariketa, eta badakizue lehenengo ariketa izaten da edo matrizena edo bestela programazio lineala, eta hau da programazio linealeko buruketa bat, irakurriko dugu. Turismo gida batek jarduera batzuen txartelak eskuratu nahi ditu bere bezeroentzat. Hain zuzen ere, museo batera joateko 16 txartel, bisita gidatu bat egiteko 20 txartel eta ikuskizun batera joateko 16 txartel erosi nahi ditu gutxienez. Bi agentziak txartel horietarako eskaintzak dituzte paketetan konbinatuta. Agentziak museorako 6 txartel, bisita gidaturako 4 txartel eta ikuskizunerako 4 txartelez osatutako paketeak eskaintzen ditu, pakete bakoitza 210 eurotan. Eta B agentziak museorako 4 txartel, bisita gidaturako 6 txartel eta ikuskizunerako 4 txartelez osatutako paketeak eskaintzen ditu, pakete bakoitza 230 euroan. Zenbat pakete erosi behar dizkio turismo gidak agentzia bakoitzari kostu minimoa lortzeko, eta zenbat da kostu hori? Badakizue beti izaten ditugula bi aldagai, X eta Y, eta orain lehenengo eta behin erabaki behar dugu zer dan X eta zer dan Y. Eta horren beste txartel eta paketeekin bagian igual nahiko zaila izan daiteke zehaztea zer dan X eta zer dan Y. Orduan, nondik hasten gara? Beti, hasi nire gomendioa hori da bintzat, maksimizatu edo minimizatu behar dugun horrekin. Hau da, galderara baldin bagoaz, hemen bukaeran esaten du, zenbat pakete erosi beharko dizkio turismo gidak agentzia bakoitzari kostu minimoa lortzeko. Hau da, hemen egin behar dudana da kostuak minimizatu. Orduan, egingo duguna izango da kostuen funtzioa atera. Non hitz egiten digute kostuei buruz? Hemen eta hemen. Hau da, pakete bakoitzak kostatzen du 210 euro. A agentziak eskaintzen dituen pakete bakoitza. Eta B agentziak eskaintzen duen pakete bakoitzak 230 euro. Orduan, kostuak izango dira 210 bider X gehi 230 bider Y. Eta zer izango da X? A agentziari erosten dizkiodan edo hartzen dizkiodan pakete kopurua, pakete kopurua, eta Y izango da B agentziak edo B agentziari erosten dizkiodan pakete kopurua. Orduan begira, bilatu dugu, hau izan behar da kostuen funtzioa, ze diruari buruz ez du beste inonbez hitz egiten, Orduan, honek biak izan behar dira klabeak kostuen funtzioa ateratzeko. Eta orduan, 210 bider X gehi 230 bideri egiterakoan bargi dago X izan behar dela A motako paketea eta Y izan behar dela B motako edo B agentziako paketea. Orduan, definitu ditugu aldagaiak, Eta hau izango litzateke, helburu funtzioa. Jarriko diogu horrela, helburu funtzioari deitzen diogu Z edo F, X. Orduan, orain hasiko gara, jakinda zer dan X eta zer dan Y, murrizketak ateratzen. Hasteko, X eta Y pakete kopuruak baldin badira, orduan argi dago positiboa izan behar dutela, handiago edo berdin 0 biak. Orduan hor ditugu gure lehenengo bi murrizketak. Gero, murrizketa gehiago. Begira, hitz egiten dugu 3 txartel motari buruz. Adibidez, A agentziak eskaintzen duen pakete bakoitzak dauzka museorako 6 txartel. Eta B agentziak eskaintzen duen pakete bakoitzak museorako 4 txartel ditu. Orduan zer gertatzen da momentu bat. Begira, hemen ditugu museorako txartelak eta museorako txartelak. A agentziako pakete kopurua X baldin bada, 6 bider X edo X bider 6 gehi 4 bideri izan beharko da gutxienez 16. Ze esaten du goian, hemen parrafo honetan, esaten du gutxienez erosi nahi dituela museora joateko 16 txartel. Beraz, 6 X gehi 4 Y izan beharko da gutxienez, hau da, handiago edo berdin 16. Bagoaz beste txartel mota batekin. Esaten du bisita gidaturako erosi nahi dituela gutxienez 20 txartel. Eta zelan egin dezaken hori, A agentziako paketeek eskaintzen dabe, edo daukiez barruan, pakete horien barruan daude bisita gidaturako 4 txartel, eta B agentziakoak bisita gidaturako 6 txartel ditu bere pakete bakoitzean. Orduan, horrek esan nahi du 4X gehi 6Y izan behar duela gutxienez, hau da, handiago edo berdin, 20. Eta azkenik, beste kolore batekin, horiarekin, baditugu ere ikuskizunerako
momentu bat, ikuskizunerako lau txartel A agentziako paketetan eta beste lau txartel B agentziako paketetan. Eta guztira erosi nahi ditu gutxienez 16. Beraz, lau X gehi lau Y gutxienez handiago berdin 16. Bai? Bueno, orduan baditugu ja murrizketak, hemen ditugu murrizketa guztiak, orain egingo duguna izango da, ebatziko dugu, ezta? Grafiko batera pasatuko ditugu danak eta ikusiko dugu nolako eremua sortzen dugun eta non dagoen kostu minimoa. Hurrengo diapositiban. Bueno, basiko gara inekuazio hauekin, bai? X handiago edo berdin 0. Bueno, hemen dugu X ardatza, eta orduan X 0 edo 0 baino handiagoa izan behar badu, orduan geratu behar gara X ardatzaren alde honekin, bai? Hau da, 0tik minus infinitora doana deusestatzen dugu. Eta orduan geratzen gara, 0tik infinitora doazen balioekin. Beraz, egingo ditugu geziak horrela. Vale? Hau izango litzateke X handiago edo berdin 0 inekuazioa. I ardatzatik eskumarantza. Bai? Baina gero aldi berean ere bai esaten digute I izan behar dela 0 edo 0 baino handiagoa. Orduan, I ardatzan hartu behar ditugun balioak izango dira 0tik infinitora doazenak. Beraz, hemen I ardatza baldin badago, 0 edo 0 baino handiagoak diren balioak dira hemendik gora daudenak. Beraz, badakigu, momentu bat jarriko dut inekuazioa, badakigu orduan gure eremua egongo dela lehenengo kuadrantean, bai? Bagoaz hurrengo inekuazioarekin. 6x gehi lau Y handiago edo berdin 16. Bueno, inekuazio hau grafikoki irudikatzeko, lehenengo eta behin irudikatu behar dugu zuzena. 6x gehi lau Y berdin 16 zuzena, bai? Eta orduan zuzen hori irudikatzeko egingo duguna, izango da balio taula bat. Bueno, balio taula honetan hartuko ditugu bi puntu, edozein bi puntu izan zitezkeen, bat adibidez izango da 0, X berdin 0 puntua. Bueno, Xean 0 ordezkatzen baldin badot, ikusten dozuen bezala, iren balioa geratzen zaigu 16 zati lau. Beraz, lehenengo puntua da 0 lau puntua. Eta ondoren beste puntu bat hartu dut, eta hurrengo puntuan saiatu naz iri 0 balioa emoten. Orduan, I ordezkatzen da, I dagoen lekuan ordezkatzen baldin badozue 0 jarriz, ikusiko dozue Xen balioak ematen duela 16 zati 6. Eta 16 zati 6 bada gutxi gora bera 2,67. Bai? Orduan orain egingo duguna izango da bi puntu hauek pasatuko ditugu grafikora. Bueno, orduan ikusten dozuen bezala, 0 lau puntua kokatu dugu hemen, 2,67 0 puntua kokatu dugu hemen, eta orduan bi puntu hauek lotzerakoan horrela geratzen zaigu zuzena. Zuzena hau ikusten dozuen bezala jarraia irudikatu dugu, bardintza ere sartu egiten dalako. Baina orain erabaki behar dugu zuzenaren alde honekin edo alde honekin geratzen garen. Eta horretarako egingo duguna da alde batean edo bestean dagoen puntu bat hartu. Adibidez, kasu honetan hartuko dut 0,0 puntua. Eta ikusiko dutia inekuazio honek hau betetzen duen. Betetzen duela, orduan argi dago alde honetan dauden puntuak beteko dutela eta orduan alde honekin geratuko naz. Ikusten baldin badut 0,0 puntua ez duela betetzen inekuazioa, orduan beste aldean dauden puntuekin geratu beharko naz. Bai? Orduan hartuko dugu 0,0 puntua, momentu bat, 0,0 puntua. Eta ordezkatuko dugu inekuazioan. 6 bider 0, gehi lau bider 0, handiago edo berdin 16. Hau izango litzateke inekuazioa. Eta ikusten dozuen bezala, inekuazio hau ez da betetzen, bai? Horregaitik esan behar dugu, geratu behar garela goiko partearekin. Hau da, zuzenaren alde honetan dauden puntuekin, bale? Orduan, hau izango litzateke 6x gehi lau Y handiago edo berdin 16 inekuazioa. Bagoaz orain, momentu bat, kolore aldatuko dut, eta egingo dugu orain 4x gehi 6y handiago edo berdin 20. Balio taula bat egiten dugu, momentu bat, eta lehenengo zuzena irudikatu behar dugulako. 4x gehi 6y berdin 20 zuzena. Orduan, balio taula honetan Xeri 0 balioa emango dutzagu, eta orduan X dagoen lekuan 0 jartzen baldin badugu, iren balioa izango da 20 zati 6, bale? Eta 20 zati 6 ematen du 3,3 periodiko. Harriko dugu hemen, 3,3 periodiko. Eta gero, iri 0 balioa ematen badutzagu, hau da, I dagoen lekuan 0 jartzen baldin badugu, Xen balioa geratuko zaigu 20 zati 4, beraz, 5. Orduan orain puntuak pasatuko ditugu grafikora.
Ikusten duzuen bezala, jarri ditugu hemen puntu bat eta bestea, bai? Eta lotzerakoan, sortu da zuzen hau, bai? Orduan erabaki behar dugu orain, inekuazio bat danez eta ez zuzen bat, zuzen honen ze aldearekin geratzen garen, eta orduan orain berriro ere hartuko dugu zuzenaren alde batean edo bestean dagoen puntu bat. Hemen ere, kasu honetan, hartu dezakegu 0,0 puntua berriro ere, bai? Zuzenaren alde batean geratzen dalako. Orduan, 0,0 puntua ordezkatuko dugu inekuazioan eta ikusiko dugu betetzen dan edo ez. Lau bider 0 gehi 6 bider 0 handiago edo berdin hogei. Argi eta garbi hau ez da betetzen, orduan geratu beharko gara goiko aldearekin. Momentu bat. Orduan hau izango litzateke, nonbait idatzi behar dugu inekuazioa. Inekuazioak adierazita egon behar dira grafikoan. Inekuazioak eta ebaketa puntuak ikusten duzuen bezala. Eta bagoaz orain ja azkenengoarekin. Lau x gehi lau y handiago edo berdin 16. Hemen ere, balio taula bat egin beharko dugu, zuzena irudikatzeko lehenengo eta behin. X-eri 0 balioa ematen badutzagu, iren balioa da lau, eta iri 0 balioa ematen badutzagu, x-eren balioa ateratzen da lau izan behar duela ere bai. Orduan orain, puntuak kokatuko ditugu, hemen daude, 0 lau puntua, eta lau 0 puntua. Orduan, biltzerakoan, sortzen dugu zuzen hori. Orduan, hartuko dugu alde batean dagoen puntu bat, adibidez 0,0 puntua, hartuko dugu ere bai kasu honetan, 0,0 ordezkatuko dugu inekuazioan. Lau bider 0 gehi lau bider 0 handiago edo berdin 16. Argi dago hau ez dela betetzen, orduan berriro ere hartu behar ditugu goitik dauden puntuak. Orduan, goruntz egingo dugu, horrela, adieraziz gorian geratzen diren puntuak hartu behar ditugula. Eta orduan kasu honetan, jarriko dugu hemen ere bai grafikoan horrela gezi batekin, hau dala lau x gehi lau y handiago edo berdin 16. Eta orduan, margostuta geratu behar den eremua, izan beharko da, momentu bat, aukeratuta geratzen den eremua, murrizketa guztiak grafikora pasatu ondoren gure eremua izango litzateke hau. Orduan ikusten duzuen bezala da eremu irekia, goitik ez dauka mugarik, baina baditu bere mugak alde honetan, ez? Eta hemen gainera sortzen dira 3 erpin. Orain honek beste kolore batekin jarriko ditugu, ondo bereizteko, Lehenengo erpina izango genduan hemen, honeri deituko diogu A erpina. Bigarren erpin bat daukagu hemen, hortze, hau izango litzateke B. Eta hirugarren erpin bat daukagu C, deituko dioguna. Orduan, orain zer da egingo duguna? Ikusiko dugu, hiru erpinetatik zeinek, hiru erpin hauetatik zeinek, murrizten dituen, murriztu ez, minimizatu egiten dituen kostuak. Eta horretarako egingo duguna izango da, 3 puntu hauek aterako ditugu, eta helburu funtzioan ordezkatuko dugu. Hemen daukagu grafikoa eta hemen jarri dizuet helburu funtzioa, behar izango dugu orain. Orduan, lehenengo eta behin aterako ditugu 3 erpinak. 3 erpin hauetatik ja bi ezagutzen ditugu. A puntua eta C puntua grafikoan adierazita daude. Orduan jarriko ditugu hemen, momentu bat, A da 0 lau puntua eta momentu bat, C da 5 0 puntua. Orduan, kalkulatu beharra dago B puntua, Zer gertatzen da B puntuarekin? Bada, ebaketa puntua, bi zuzen hauen arteko ebaketa puntua. Orduan, planteatuko dugu sistema bat, bi zuzen hauen arteko sistema ebatzi egingo dugu, eta orduan, puntu hori kalkulatuta izango dugu. Hau da, jarriko dugu, giltz bat irekitzen dugu, eta jarriko dugu bi zuzen horien ekuazioak, Horia eta urdina da, orduan daukagu lau x gehi lau y berdin 16, eta urdina da lau x gehi 6y berdin 20. Sistema hau ebatzi daiteke, badakizue, ordezkatze, laburtze edo berdintze metodoaren bidez. Nik kasu honetan ikusten dut errezena dela laburtze metodoa. Bi funtzio hauen arteko kenketa egiten baldin badugu, begira, lau x ken lau x 0, lau y ken 6y minus 2y, eta 16 ken 20 minus lau. Orduan, hemendik ateratzen dugu, iren balioa izango dela minus lau zati minus bi, hau da, bi. Eta gero, xen balioa kalkulatzeko egin behar dugun guztia da, y berdin bi ordezkatu hemen edo hemen. Eta hori egiten baduzue, ikusiko duzue, xak ematen duela bi balioa ere, Beraz,
hemen izango genduan bi puntua, bai? Hori izango litzateke B erpina. Bueno, orduan orain, badakigu helburu funtzioa minimizatzen duen puntua izango dela 3 erpina hauetako bat. Orduan, zer da egin behar duguna? Ordezkatu behar ditugu puntu hauek. Puntu hauek ordezkatu behar ditugu helburu funtzioan. Eta balio gutxien ematen duena hori izango da gure puntua. Bueno, orduan, egingo duguna izango da F0 lau kalkulatu. Hau da, 210 bider 0 gehi 230 bider lau. Eta honek ematen du, momentu bat, kalkulatuta daukat, 920. Bueno, orduan, 0 lau puntuak helburu funtzioan 920 balio hartzen du. Orain ikusiko dugu, 0 puntuarekin zer gertatzen den. Helburu funtzioan ordezkatuko dugu, orduan geratuko litzaiguke 210 bider 5 gehi 230 bider 0. Eta honek ematen du 1050. Momentu bat, 1050. Eta orain ordezkatuko dugu bi puntua. Orduan, izango litzateke, 210 bider 2 gehi 230 bider 2. Eta, kalkulagailuarekin egiten duzu hau, eta ikusiko duzu ematen duela 880. Orduan, begira, 3 erpinetatik balio gutxien hartzen duena, balio minimo hartzen duena da, bi puntua 880 balioarekin. Beraz, orain, erantzungo dugu, bai? Kostuak minimizatzeko zenbat pakete erosi behar dira? Erosi behar dira, A agentziako, itxeron pixka bat, A agentziako 2 pakete, eta B agentziako 2 pakete erosi behar dira kostuak minimizatzeko. Eta zenbatekoak izango lirateke kostu horiek? 880 eurokoak. Eta orain hemen zuri utzi dugun leku honetan, egingo duguna izango da helburu funtzioa irudikatu. Helburu funtzioa irudikatuko dugu grafikoan, baina helburu funtzioa irudikatzeko behar dugun balio taula hemen egingo dut. Eta zertarako irudikatzen dugu helburu funtzioa, ze horrela ikusi ahal izango dugu benetan ondo egiten ari garezen gauzak. Benetan kostuak minimizatzen diren bi puntuan edo beste punturen batean. Orduan, hasiko gara, helburu funtzioa irudikatzeko lehenengo eta behin balio bat eman behar dutzat. Orduan nik, eginda daukat eta egindo dana izan da 2000 balioa eman dutzat. Orduan, zer irudikatzera noa? Irudikatzera noa 2000. Momentu bat, beste kolore batekin egingo dut, ze hori aia erabili dut, orduan beste kolore bat egaz. Adibidez, la rosa. Orduan, 2000, baina la rosa hau ere erabilita dago, momentu bat. Ia lortzen dudan beste kolore bat, morea. 2000 berdin 210x gehi 230i. Orduan, esan dugu, balio hau eman deutzat, baina zuek nahi diozun balio eman. Kontua da balio eman behar dutzagula. Zein da desberdintasuna? Niri geratuko zait helburu funtzioa gutxi gora bera emetik, eta 2000 baino balio txikiago bat ematen badiozue, geratuko da hemendik. Baina berdin dio, non ze altueran geratzen dan, ze guk mugitu egingo dugu, orduan, edozein balio du, bale? Orduan, 2000 jarri dut, beraz, balio taula egingo dut, horrela dagoen bezala. Orduan, begira, x-eri 0 balio ematen badutzat, iren balioa geratzen zait 8,7. Eta iri 0 balioa ematen badiot, orduan, 210 pasatzen da zatitzen beste aldera, eta ematen du 9,52. Bi puntu hauek kokatuko ditugu grafikoan, eta zuzena irudikatuko dugu. Hemen dago, kokatu ditugu bi puntu hauek, eta puntuak lotzerakoan helburu funtzioa irudikatuta geratzen da. Zer da egin behar duguna orain, funtzio hau, helburu funtzioa, mugitzen hasi behar gara, desplazatu egin behar dugu, eta desplazatzerakoan, onantza desplazatzerakoan ikusi behar dugu zein dan ikutu egiten duen azkenengo puntua. Hori izango litzateke, balio minimoa hartzen duen puntua, izango litzateke kostuak minimizatzen duena. Eta kasu honetan, B erpina izango litzateke. Beti izaten da erpin bat, eta kasu honetan izango litzateke B.
Hainik, egin dut, horria hartu dut edo zuzenki hartu dut, eta mugitzen hasinaz, eta ikusten da, berantza egiten du, mugitzen baldin baduzu helburu funtzioa, ikusten da, ikutu egiten duen azkenengo puntua dela B erpina. Baina gutxigatik, espentza oso hurbil geratzen da ere bai A puntua, Eta beste egin ditugun beste ariketa batzuetan argiago ikusten da. Hemen ez da horren argi ikusten, baina bai, ondo irudikatuta baldin badago grafikoa, mugitzen dozuenean funtzio hau zuzenkiarekin, hasten zarete beruntz egiten, eta azkenengo puntutxua B erpina da, bale? Orduan, horrela geratuko litzateke, jazta, bukatuta ariketa eta hemen erantzun da.